Ordureko ja autobuse egoten zan. Autobuse, guk ezetu du mungien autobuse, nik ezetu beti. Transporte esan dena, Baskongau, kompainia Baskongau, autobusez. Bai. Da, oki duen hemen garaje bat, garaje egon zan, gaur egunean dauen lekue, Orgoi eta Parean, oki duen, horren garajea. Eta oki duen linea, gaur dauzen lineak, Bizkaibusek, haurek okizitzu zen horren linea tire. Kasureko egoten zan hortik Gabizetik eta ere bai, Gabiketik, beti Morgatik, hori linea beti egon da mungien. Bai. Hori linea beti egon da mungien. Gero Bermeoko ere bai, eta gero mungitzi guztita bera, bai autobuse dute zan. Autobuse como medio moderno, segun zan trenaba, bai, trenaba zan. Aparte den zana, bueno, apureta zer hau, autobuse kategoritxo izaten zan haude. Bai. Trena bere, okitzegun kategorie biek utzizu zuen, Bagoiak kategori bikoak izaten ziren. Primera, eta orduen, mungiko personajeak primera bilatzen ziren. Bai. Eta el polo, beltzak,